Txene, gogoratu berriz izan dizun. Eraikuntzana eta hori ez. Eta gero en plan, ze gai jartzen diten emakumea, ze gai, gizonek, eta hori. Bai, bale. Zuzenian, erantzuna. Nik uste, askotan, bertsolaritza hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu intelektuaz bakarrik. Gorputzak inungo parte hartzarik duko espalu bezala. Eta nik uste bertxotan gorputza garrantzia handia daukala, presentzia ikaragarria daukalako. Estenatoki guztia hutsik dago, eta hitza eta gorputza dago horrez. Eta egia da bertsolaria saiatzen dela beti gorputzalik eta geldien eukitzen, arreta beti hitzean fokatzeko, baina gorputz bat normatik ateratzen danean, eta emakumeen gorputzak normatik ateratzen dira, bertsolari normala, gizonezkoa dalako oraindik, arreta asko bideratzen da hortara, eta orduan konturatzen zera bai, zu nola zauden eraikita, eta zure gorputza ez dela neutroa konturatzen zeranean, konturatzen zera hor dagoela eraikuntza sozial bat, kultural bat, politiko bat, eta ez zugan bakarrik, baita ere entzuleengan, baita ere gai jartzaileengan, baita ere epaileengan, eta orduan ikuste kontzientzia hartu behar dugula eraikuntza hortaz. Eta adibidez, nola humorezko gaietan askotan sexua, galige kontuak eta tartean egoten dianean emakumeok ze deseroso sentitzen geran, gorputza presente jartzen danean, genero dikotomia agertzen dalako parez. Eta hortaz gain, adibidez, emakumei buruzko gaiak ia beti emakumeoi bakarrik jartzen dizkigute. Ia beti problematizatuta. Hau da, guri jartzen dizkiguten gaien 80% dira tratu txarrak jasan dituzu, Iranen emakume bat hil dute eta ze uste duzu, beste bat kondenatu dute lapidatuta hiltzera, 3 seme-alabarekin gelditu zera eta langabezian zaude. Eta orduan, noski errealitate horiek existitzen diala. Eta gorputz horiek existitzen diala. Baina beti jartzen gaituzte ez, nolabait oso biktima pasiboen rolean. Eta hortik ateratzea ere ez da erresa izaten, ez? Eta zuek, porque esaten zinen bai erantzun baten, adiez politikaz, edo gai konkretu batzuk, diaria gizonezkoantzat ipinitza bezala. Politika adibidez, nahi desan politika edo emakumeak eta gizonak baitxe. Eta zer uste zu oain mantentzen dela gauza hori de politika gizona bakarrik, o olako gai orokorrak dianak, adinen izan bai emakume bai gizontza bakarrik. Nik egin dutena da, zerbait objektiboa ere egiteagatik analisi bat, azkeneko urteetan emakumeoi eta gizonei jarri dizkiguten gaiena. Eta orain buruz ez dakit, baina bai politikari buruzko gaiak askoz gehiago jartzen zaizkie gizonei, emakumei buruzko gaiak emakumei bakarrik, hau da, gai sozial bezala tratatu beharrean tratatzen dira emakumeen kontuak balira bezala, emozioi buruzko gaiak amatasunari buruz, aitatasunari buruz, ia ez zaie galdetzen amatasunari buruz, ama geran bertsolari guztioi galdetzen zaigu. Orduan, hor badaude ez bertsolaritzan bakarrik. Sozialki, zuk esan duzu politikan emakumeak eta gizonak gabiltza, baina gizonak askoz ere gehiago. Eta ez hori bakarrik, zuk ikusten baldin badezu egunkari baten gizonez osatutako prentsaurreko bat, zerri buruzkoa da. Edo zer gauzari buruzkoa. Izan daiteke politika, izan daiteke aeronautika, izan daiteke medikuntza, izan daiteke kultura. Ikusten dituzu 4 emakume, prentsaurreko batean, izango da edo martxoaren 8-aren bueltako zerbait, edo abortu eskubidearen aldeko zerbait, edo tratu txarren kontrako zerbait, hau da, emakumeen gaiei buruzko zerbait, ez? Eta eskema horiek danok dauzkagu buru barruan. Eta bertsolaritzaren interesgarria eta eraberean zailtasuna da, bapatean eta improvisatzen ari geranez, gure subkonstienteari ihes egitea zaila dela. Orduan, interesgarria da, analisirako, eta askotan politikoki zuzena danetik irrist iten dulako bertsolariak, nahiz eta saiatu zuzena izaten, eta beste alde batetik dauka zailtasun hori, hau da, gai ez espaldin badezu aurrez hausnartu eta benetan pentsatu nolako diskursoa eman nahi dezun, gu ere, pertsona gera, eraikuntza matxista daukagu, danok bezala, eta atera iten zaizkigu, bertso matxista kantatzen ditugu bertsolari guztiok. Orduan nik uste helburua ez dela hainbeste epaitzea edo seinalatzea, baizik kontzientzia hartzea gure eraikuntzaz,
Eta kontzientzia hartze horrekin batera, teoria feministak eta praktika feministek ematen dizkigute tresnak lehenengo gure eraikuntzaz jabetzeko eta ondoren aldatzen hasteko, poliki-poliki. Eskerrik asko, Marixen.